Maiatzak 31 bezala, Amorebieta-Etxanoko udalak tabakorik gabeko munduko eguna ospatzen du, komunitateari kontsumoak izan ditzakeen arriskuez ohartarazten laguntzeko nahian. Badakigu tabakoak epe laburrera bai eta luzera ondorio negatibo ugari ditu. Nerbio-sistema zentrala estimulatzetik, biriketako gaixotasun obstruktibo kronikoa bezalako gaixotasun ugari sortzearaino. Hala nola, bihotzeko arazoak, usointzarrak, larroazalaren zahartze goiztiarra, 60 minbizi mota desberdinak eta abar. Gainera, adikzioa eragiten du pertsonengan nahiko azkar. Ohikoa da kontsumoa kontrolatzen dela sentitzea, baina adikzio psikologiko handia sortzen du. Ez bakarrik substantziari dagokionez, baita zigarro bat ateratzeari, pizteari, itxaroten duzun bitartean erretzeari eta barri dagokionez ere. Interes ekonomiko asko ere sortzen ditu, urtero milioi asko mugitzen dira mundu osoan zehar. Hori guztia dela eta prebentziotik egiten den lana kontuan hartuta, tabakoaren kontsumoa jaisten ari da pixkanaka, baina zer gertatzen ari da zigarro elektronikoekin? Segurazki, hortik entzungo edo interneten irakurriko zenuen osasuntsuagoak direla, erretzari eusteko balio dutela, edo are gehiago garbiagoak direla. Hainbeste mito eta informazio faltsu daudenez, hona hemen gaiari buruz aurkitu den azkena, konfiantza argiko erakundetatik noski. Osasuntsuak al dira? Erre eta osasuntsu ez litzateke esaldi berean joan behar. Diotenaz, ohiko zigarroek baino sustantzia kaltegarri gutxiago dituzte, baina inhalaziorako seguruak ez diren sustantziak dituzte, eta ez dago frogatuta arrisko gutxiago dituztenik bez. Azterketa neutro gehiago behar ditugu, erretzak benetan zer egiten digun esango digutenak, ikerketa gehienak tabako enpresek beraiek egin edo ordaindu dituzte. Gaixotasun berri bat detektatu da baita, zigarro elektronikoen kontsumoarekin zuzenean lotuta, ebali edo lurruntzearekin lotutako biriketako lesio gaixotasuna. Bestalde, askotan entzun dugu askok erretzeari utzi diotela zigarro elektronikoei esker. Hori lortu duen norbait ezagutzen baduzu ere, horrek ez du esan nahi mundu guztiarentzat balio duenik. Izan ere, ez da frogatu zigarro elektronikoek horretarako balio dutenik. Tabako enpresek erretzeari usteko balio duela esan arren, errealitatean pertsona asko batez ere gazteak, zigarro elektronikoak erretzen hasten dira. Itxura teknologikoagatik izango da, hainbeste usain uzten ez dutelako. Erretzari ustea bilatzen baduzu, metodo asko daude eraginkorrak direla frogatu dutenak. Galdetu zure osasun zentroan. Zigarro elektronikoak erretzea erretzen jarraitzea da, eta adikzioa ere sortzen du. Lurrun edo ke moduan, zigarro elektronikoak ez dute inbesteko usaini ikusten. Hala ere, urtean hondakin asko sortzen dituzte, kartutxoen, plastikoen, zabor elektronikoaren eta bestelakoen artean, eta asko laguntzen dute beroketa globalean. Gainera, keak edo lurrunak modu pasiboan erretzen duten pertsonei ere eragiten die. Erre nahi ez dutenei, baina hala ere, zigarro elektronikoen lurruna edo kea arnasten dutenei. Are gehiago, erretzearen eta COVID bidezko kutsaduraren eta okerragotzearen arteko harremana frogatzen ari da momentuan. Horrela, informazio objektiboa ematen diguten ikerketa gehiago behar ditugu, baina gogora ezazu. Ez dira arriskuetatik salbuetsita dauden produktuak. Ez da frogatu erretzeari usteko balio dutenik edo arrisku gutxiago dituztenik. Adikzioa sortzen dute. Ez dira aztertu osagaien inhalazioaren ondorioak. Batzuk nikotina ez badute ere, beste sustantzia toxiko batzuk izaten jarraitzen dute, eta ondorio kaltegarriak dituzte osasun fisikoan eta mentalean ere. Gainera, Euskadin tabako konbentzionala arautzen duten lege berberek arautzen dituzte, beraz, erretzea legezkoa da 18 urtetatik gora, ezin da publizitaterik egin eta bestelakoak. Eskerrik asko arretagatik. Informazio gehiago nahi izanez gero, jar zaitez harremanetan Amorebieta-Etxanoko adikzioen prebentzio zerbitzuarekin edo bilatu informazio gehiago bai beti leku fidagarri eta egiaztatuetan.